Bueno, bideo honekin saiatuko naiz azaltzen zer dan funtzio bat. Berez, definizio moduan aldu euki, funtzio bat, zenbakizko aldagai biren arteko erlazio bat dala, non, hasierako aldagairen balio bakoitzari gehienez amaierako aldagairen balio bakar bat dagokio. Bueno, ze demontre da guzti hau. Zenbakizko aldagai bi. Bueno, azken finean, euki berituguna da, zenbaki multzo bi. Edo zein. Zenbaki multzo bi. Normalean, funtzio gehienetan, multzo biak izaten dira zenbaki errealak. Baina beste zenbaki motak aldire izan, edo beste zenbaki multzo desberdinak aldire izan. Eta geratu behar dena, zenbaki multzoietan, harreman bat egon behar dela. Hau da, hasierako aldagaiaren elementu bakoitzak, edo balio bakoitzak, eki behar dau, harreman bat, gehienez, amaierako multzoko da amaierako aldagaiaren elementu bateaz. Hobeto azalduta. Eta hau, zuek oso ondo ulertuko duzu. Esperot. A ber, zuek maten ataratako notak. Ni banoa klasera esaten. A ber, zeu Andoni, zure nota izan da 5. Ane, zure nota 7. Iker, zure nota 3, 5, 6. Esango duzu, zer? 3, 5, 6? A ber, zein da nire nota? Nik nota bakar bat euki behar dut. Esango zenukete zeuek, ez? Berezeki, baten bat suspenso bada, ez? Hori da, funtzioa izateko bete behar den, hau da. Ikasle bakoitzak gehienez nota bakar bat aldauki, adibidez. Pertsona bat gaixori dagoelako espadatora azterketara, azterketa horretan ez dauko notarik. Baina etorten dana, argi dago nik ipine behar dela nota bat. Eta nota bakarra. Hori da, funtzioa izateko euki behar dugun baldintza. Hemen dauz adibidez, zuek maten 16 ikasleren artean, zeintzun notak izan ditugu. 6 zenbakiarena, ikasle hau esan etorri azterketara, eta orduan ez dauko notarik. Eta beste guztiok, badauke. Bakoitza berena, klaro. Beraz, zutabe honetan, kokatu dugu aldagai bat. Eta da, ikaslearen zenbakia. Zeintzuk zenbat ikasle ditugu 16. Beraz, multzo honetan dauz batetik 16ra. Alda, hasierako aldagaia edo aldagai askea dituko duguna. Ikasle bakoitza ataratako nota da bigarren aldagaia. Eta da, menpeko aldagaia. Ikasle bakoitzak ataratako nota. Hemen, ikasle batek nota bakar bat euki behar dau edo ez euki. Ezin da gertatu bi nota desberdin euki. Hori ezinezkoa da. Horrexaetxik, hau, bai da, funtzio bat adierazteko tabla bat. Normalean, tablak egin ondoren, bikote hauek, 1, 5, 2, 3, 3, 2, 4, 7, puntuak bihurtzen ditugu eta grafiko baten kokatzen ditugu. Ikaslearen zenbakia aldagai askea, nota, menpeko aldagaia. Aldagai askea kokatuko dugu x ardatzean, batetik 16ra, eta menpeko aldagaia, nota posibleak, batetik, 0tik 10ra, i ardatzean, vertikalean. Eta, bikote hauek, puntu bihurtzen ditugu. Lehenengo ikaslea 5 atara dau, beraz 1, 5 puntua markatzen du. Bigarrena 2, 3 nota atara dau, beraz 2, 3 puntua. Seigarrenak ez dauko notarik, beraz seigarrenara ez dago hemen inolako punturik. Beste puntu guztiak hemen markata dauz. Beraz, hemen daukagu funtzioaren, hau da, ematen ataratako notan grafikoa. Hori da funtzio bat. Zein da funtzio honen definizio eremua?
Definizio eremua da, amengo ikasleak nota daukenak. Seigarren ikasleak ez dago egin azterketa, ez dauko notarik, beraz ez dago funtzio honen definizio eremuan. Definizio eremua da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eta ibilbidea. Ibilbidea dira, hemen lortutako notak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esango duzue, beti altuenetik bajuenera dauden balio guztiak hartu behar dira ibilbidean. Notaren bat espada agertzen, ez, imaginamen, seikoak ez direla agertzen. 6 nota ez dago ibilbidean, izango ziren, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2. Vale?